non, welcome to Starship Camp. Eta gaur artzainen eguna, da Ameriketan ibiltzako artzainen eguna. Jende andana polita. Eta beraz, bildu egin da jendea, eta alde batetik egin izan da. Hemen ezarri. Non ibili ziren artzainak Ameriketan, eta beraz, horietako batzuk ibili ziren Arizonan. Eta non bizi ziren artzainak Ameriketan, eta alako tentetan edo. Eta egietan mundu badago hemen. Baita ere karro kanpoak, jendea sobrazin. Eta nola egiten zuten, ogia eta nola ogia eta baita ere nola erretzen zituzten gauzak lurrazpian. Mira, mira el caballo. Mira, el caballo. Esan bezala mundu oso bat dago hemen, artzain izan dagoak eta eien familiakoak eta erakusten nola bizitziren eta karrakanpoak eta aldiak eta txolak eta hor karrakanpoak berria ematen dutela eta beraz berria egin dutela. Eta horlakoetan bizitziren ba. Egira zua. Galeare. Eta beste estadu batzuk eta horren aurkezpena Josefin egun erratzun bizidan euskaldun amerikanua ahora ira hitz batzuk egin egirik eta beraz horrein goztemen utziko dugu hemen egiltzea eromena baita eta hor Josefin bera Ameriketan sortua